Hemen gauza, argazki honetan, Luis Mario Bengoa eta Bizok, Erroman, aita santo difuntugaz, Juan Pablo Bigarrena, orain gaur egunin santue. Luis Mario hartu zenduen lagun, ze hartu mon izan zenduan Bueno, aita santuan? gero, behorrek aprobetxean, jak eta Marko, Kortosgo alkate zan, da ero bai buruzoilen elkarteko zuzendari presidente bai, ni bizi presidente nintzen, ez haustan, bueno, bide bat ez aprobetxatu jo, hau etxesantue zehatzeko, bazkide ero sozio honorre esan dana, eta bueno, goizak, nik guen ipozik, eta berak ja preparatu nola genken dana, honak guen mano. Ikusi gendun, da, bentsatu nuen buruzoile zela, da, arantza, behe ondu harrimetan Marko izan ontzen, Marko, gure medailioi berriz Euskal Herria, Euskadire, ba? Bizio buruei defetu zeuek, ui zeuek. Hori izan normala, gure elkarteako, kabeza ebentuza. Orduen, Markoek esartuan medailioi eron hau sartu nahi boltzikoen da, berak eroazen oparizek, bai Urdaibeko liburu eta Kortezuko zea, eta berak iban Relaciones Públicas esan dena moruen, eta berak esango dauz harzautzan, lehenko berai, eta gero ni pasun nitzenean, esauztan etxesantuek, los del humor, ¿cómo han llegado hasta aquí? Berak, enbeste idioma dakizela beharek irakurri jendobe. Ni izan otzan por los pelos, padre. Bueno, azkenean, buruzoilen elkarteko kide ezin izan zenduen egin, baina elkarte horrek bazkide mordoa dauka, ezta? Zenbat inguru? Irunen bat. Marko, irunen bai, irunen bazkide bai. Eta ze baldintza bete behar dira? Lehenko buruzoile izatea, kalbo izatea, gero moretzu izatea. Horrek da, erderaz, kalbosko numorra, ez da izo. Eta gure sortu den duen, hainbat buruzoil dauz, kalbo dau, eta komplejo galantak egin. Bai polika, peruka gartzen, bai txasea, eta ez da, gauza normal bat da, eta hori trabioi, hori zea kentzeko, postasun bat behar da, eta guk horrek sortu den duen, ez da, Marko? Akordatzen ez gaur egunin difuntua da, Faustino Gernikar batepe, peluki bizi guztiri bitliban, eta guardian, hartun, depota ban pikutara, beran pelukie. Da beste batupe, hori jabenak, eta bueno, gu eskara inorra esateko, inori ez ibileko ez zer buruen, orainela, bai gure da eribilei, baina batzuk hori pelukia, edo urlian betik urte batzuteko urli bat, etibestera eta noberan burue engainitio hori. Noberan burue, pasari buruzoile bat pasara, eta zengo zua. Hainbat kontraukien duzen, Esteban Zunduen zanzan afirmi, enbeste gerra moskune, hori ikusten duen, ulie burutik gutie da, aginak gutie letxe, aginak heldu zarenean da, juten badie, harrak ez da urte den, uliek ez, hainbat inventu etorko die, aldion ez dira horrek inventu sortu. Orduan, Anasagasti zozu egon bihatu? Anasagasti ez da, komplejo, hainbeste buelta horre buruen, ez da... Además, egu inori zer zuzulegizan, bakotxa berak, beran problemideko, lehen esan dugune, komplejue, geixo bat da, ez da, errazakentzie, non mediku ez da, zer hori lortu. Hainbat persona ezagunekin egon zara, besteak beste, Dalai Lamarekin esate baterako. Bai, Dalai Lamarekin, bai, juntetzien, gerriken, emontzegun ongi etorria, da, bueno, ongi etorria, ondo monotzen, zenik esan ondo estimedu hartuan esan dut berbak, esan dut beran moduko edan muntuen baga egitxegez, ez legizelango ez gerrarik, ez gozerik muntuen, orduen, obatu zer eskubitxekaz muñekatik, da eskerrak emoten, da esaten interpretiek, euskeraz behi joan interpretiek, esan dut bat ze, dinontzola mundu guztien, inoi, zibilian guztiaz, inok ez dutela esan hori frazie, inok ez dutela esan, da eskerrak emoten. Da, behi joan hundik, aita zantu hori be, esan dut beste frase bat, monditzola urte asko bizize, tanto padre que Dios le dé mucha salud y muchos años de vida, santidad porque se lo merece todo, eta bardi jogat urten, muñekatik, da, eskerrak emoten. Da, bueno, zelan dixela kasualidadizta, koinzidenzi moduen. Bueno, zuek elkarrekin egundokoak egindakoak izango zabe, ez da? Beti moretzu. Gure onduen beti ondo mori. Beti mori. Buruzoileak basarie, bagara, esan beharko nuke. Bai, elkarteko oinen oza... Ez. Engo, ez.
Bai. Eso da. Zeuen nahi duzu. Humoretsu jorre, hau beha serio zamarra izan da, bede, orain... Niri, emango zegu, primera, kategoria, primera, ez da laleko. Bai, ze baldintza bete behar dira, ze baldintza bete behar dira. Primera gura. Nire primera gura. Bueno, orduen galderari kontatzen motzun bida moduen, da geurtik horre izango zara, Burusoil taldeko honorezko sozioa. Zuk egitzu juramentua ez dozule produktu kapilarrek eta salduko? Bai. Ez dozule berbari txartoengo Burusoil gaitik? Da ibiliko. Salduko eta ibiliko. Da ibiliko. Ez dozule pelukarik inoize piniko? Bai. Da, bueno, da oso presumidu gozule, zarina Burusoile? Bai, ez dut ezutatuta. Bueno, Ia urte guztian... Da, humoro nien ibiko zarila, urte guztien, da... Hori kostako da. Baina, bueno, zine. Politiko bezin dabe, naiz eta gero bete ez. Depora gitzi humoro txarri nahiteko, Harine... Bai, nitro muia modukoan az. Bai. Bueno, bai, dorto. Euri zaporra da bota, da gero paseo. Bueno, horretari badan, gure Burusoil elkarteko, bazkidea, ontxeten nombratzen zut, hemen, Brillo Artien, Luis Marik, eta bizo konek bingotzu medailie, Euskadiko Burusoil, humore duen elkartekoa. Eso, hori da, pero bari... Zenba garren bazkidean ez? Irurunde bat, egunza. Irurunde bat edo? Erto, zoazioa ongi itorria, Vale. ongi itorria eta batek Eta noiz dako zu eurrengo kongreso edo bilera edo noiz dako ze? Dirua probatzen duren. Dirua probatzen.